Agur bero bat berriro ikusentzule zareten guztioi, lehen txandan Kabok markatu du denborarik onenak, gero San Pedro Kaiku eta Bueu, guazen dide batean protagonisten bila aurrera eritz. Gurekin dugu Martín Leborán, Kabokoen patroia. Martín, parabén, zorionak. Buenas tardes, muchas gracias. Bueno, dime, aquí parece que ha calmado un poquito la cosa. No sé fuera si está tan calmada y otra pregunta más también. No sé si habéis vuelto con mucho agua porque hemos visto que se movía algo dentro de vuestra trainera. No sé si habéis bebido mucho agua, digamos. No, a ver, la verdad es que poca agua, no metimos mucha agua, la verdad, 2 o 3 olas. Y bueno, aquí se ve calma, pero allá afuera se mueve mucho más. Además, más rebote y a la vuelta también cuesta. Corriente bajando y todo, no coges la ola como deberías ya. Bueno, pues Martín, a disfrutar esta victoria, a ver si conseguís meter a alguien más ahí en la mitad. Muchas gracias, esperemos que sí, que caigan 1 o 2 por lo menos. Kabokoen esperantza, astear da bigarren txanda lehen kaletik Getaria, bigarrenetik Ondarroa, hirugarrenetik Lekitxarra, laugarrenetik Donostiarra. Etxeko trainerua iaz hemen banderaren jabe izan zena. Laurak epailen aginduak entzun eta zintzo hor. Getariaren enfilazioa, bigarren kalera, eta Donostiarrena ere, bai. Ea ba, 23 izan, Mikel, un honetan, 23-koa. zintzo daude ba. Laurak. Zintxio, abantian denak. Zerbait ez dute garbi ikusten, baitik eta segunduak aurrera. Enfilazioa, Donostiarra ere, babesaren bila, Donostia bost iruditu zait goitik, bai begira, enfilazioa Donostiarrena. Lekitxarra ere, bai. Ea ba. Ondo mutiak, ondo. Iso, hori txarra, isildu beharra, eskatu beharra. Energia asko orainik, lanean hasi aurretik. Getaria atzera, baina ez zanazte osoan isile joteko eta Getaria atzera gaur. Bai. Pardon? Abantean. Baina enfilazio hori galdu gabe. Aurreko hirurak nahi dituela lanean. Bandera txuriagoia! Badoa! Ziasko! Azkar asko! Begira enfilazio, begira Getaria. Bai. Eta Donostiarra, begira, Mikel, baborrera Donostiarra. Getaria argi dago bigarren kalearen bila doala hor urbiltzera. Duen gehien. Getaria, Ondarroa, azkar Donostiarra hasieratik, segundutxo bai adanik aurkari. Kale hona du, ateratzeko. Ura bera gainera. Uste dut ez duela babesa bilatuko boskarren. Zer dira, kanalaren biladoa. Ondarrutarren irtera ere ona. Getaria, dagoeneko bigarren kalea. Getaria eta Lekeitio, un segunduko galerarekin. Ea ba. Izan Fernandez epaile adi, oso adi ere. Ontzi hauen artean gogoratu zelkapenean, Donostiarra dela 5 17 puntu ditu, Getariak bat gutxiago, Ondarroak 11 eta Lekitxarrak 10. Ondarroko palka zer dara, ma? Palka azpian zerbait ikusi dio, berezia. Traineru barrutik. Forma, eskat berezia. Oso ondo galduta Getaria. Ondarrutarren erantzuna hasieratik, Donostiarren erasoari nahiko ona. Nik uste dut arraunketaren ezaugarriengatik Ondarroa baldintza hauetan, toletean ondo euskaten, zerraunketa daramaten, zenbatetzate diren, oso luze egiten dute erraunean, prankaz ongi moldatzen den taldea dela. Manerrazti ere, gaurren kosta estriborrean. Getaria, laugarren leku, esplikazio garbia. Txandara esan barra da esango dugu, zikinia kaldearen. Hemen Donostiarra. Aborretik Luis González. Aborretik Urtubia, ritmoa markatuz. Arkaiz Diaz patroi.
Bueno, ontzi bat aurkari guztiei. Getariari bi. Donostiarra indartu. Hemen patroi artista asko dago, Mikel, poparerako, Baikote honetan, Parean ondo moldatzeko lehenbizi Brankaz egin behar da. Bai. Xagu ere. Brankaz trampaldore igota. Getariarra. Bueno, oiko aldaketak edo. Garri estriburranketik. Zelaiara, Gurrutxarri. Manterola. Estribur espaldan. Milares ere bai. Gorostiaga. Boskarren ere eraman Boskarrenera, bai. Bueno, Hondarribian estropa asko egin da, tosta horta. 8 segundoko galera Getaria. Ondarroan aldaketa gutxik aurra Price behar bada ipatuko nuke bigarren tostan sartu dena. Iban López mugitu du erraztik tostaz, aurrera eraman du. Melekitxarra. Zertza aldaigan taldea. Tutxa, Zirdian hor. Horren. Baborra, pasaben igandekoa aurrekalari ere bai. Estriborrean egin ditu, Elorri eta karregi urtu eta tostaz mugitu du. Ezkeneko estropararekin alderatuta. Hemen Donostiarra. Bueno, Donostiarran frantzes barruan, Lara kanpoan geratu da gaur. Albisteetako bat, eta gero beste bandan, nolabaite mugimendu gutxixiago, aurrekalari lanetan hartzailu. Estriborra urtu biola etxeiria di balda, López dainaz. Getariaren galera 10 segundokoa da. Eta niretzat lehenbiziko kalearen gauzek txarrena gaur, eskapurik ez duela. Gero bigarrenan ere hortik etorri behar. Eta bigarren baliz hartuta, 0 kalera irten. Itxasoko kalerik txarrena baldintza guetan niretzat. Ondarroaren pixka bat erori da, eta Lekitxarra bigarren kokatu da. Garbi aurre hori. Eko garbi doa, Laugarren tostan banda, arrodikoa. Oso indartxu fama duena. Olimpiarerako txapelketatik etorritakoa. Txapelketa kokatuta. Horroi egota, trampandore. Horrein nahikoa esaten du. Horrek esan nahi du, Tendrikoa Brankaz ere gobernatzeko altura behar duela. ¡Apa, Luis! ¡Medio minuto, Boya! ¡Vas! ¡Sigue! ¡Vas! Goitzorregozoren izena, euritzen anaia, zori gaiztoko baldintzetan aurreko astean egon zitzaiguna. Getaria. ¡Ataca, Boya! Zikina, aurrekalariak ere lana izan du. Hau entzatonena bukatzear dagoela, lehenengo luzea. Hor maniobra egite. Geldu dio. Donostiarrarentzat. 5 eta 57. Begira, tokitan utzi dute Kaboren denbora. Ondarroa ere bai. Ura bera, hori bestia, korronteak tiro handiarekin dabilor, Begira, Mikel, ziago bat Donostia bai estuak gainerako irak zabaletik. Korrontearen lanak dira horiek. 5 eta 57 Donostiarrak, Lekitxarrak 5 eta 52. Ondarroak 5 eta 56, Getariak 6-0-0. Getaria berak ere hobetu du. Cabo da Cruzek aurreko txandan egindakoa. Bai, baina ikusi behar da, orain etorreran, korronteak indar gehiago duela, Joan etorri egin behar da. Vale, segi! Kar! Bota bona! Bota! Goikotxea xagua. Atera! Segi bona! Txapelketetan hemen maila ikaina erakutzitako patroia. Ba, Mikel, Arkaiz Diaz, xagua, una esbera, gutxiago zagutzen dugu, pasaren Xanet, barkatu. Bai. Baina ez gaur patroizera doa, Genaro doa. Gaur Genaro, Genaro, Genaro zelaia. Hiru artizan di, bai, bintzat hemen, bai, popare giroan eta ba. Eta bi! Otxe, ba! Azere!
Acelera. Genaro. Segi. Rozelaia, Aurrekoarra. Segi horri. Segundo, ez dira txarra. Donostiarraren alde, lau bost. Ea orain, opalean, Getariaren erantzuna zein den, segundu batzuk errekuperatzeko, hauxe du aukera. Aurten ikusi dugu erakustaldi handienetakoa, eta urte hasi baino ez da egin, Lekitxarrak hemen txapelketan eman zuna, oparean, Aldapa bera, trenerua. Nola nahi gaur ikusten dugu, lantza garbirik ez dagoela. Olatu hartzen dutenean ere, aurrea zikinan nola dakat. Treneruek. Atzera bota! Atzera! Sei! Atzera! Begira. Bueno, bien bitartean albisteak, Kantabri aldetik, San Juanek este garaipen bat, 19 eta 46 Kamargo kantolatutako banderan, bigarren Arkote, hirugarren Zumaia. Zarautz gaur 6. postura erori da, eta 4. Itxasoko Ama, Turtzi eta 5. Lapurdi. Aurreko irudi horrek, surfistako goratu bizkit, benetan. Donostiarra, Lekitxarra gainean du 2 segundora, begira aurre hori. Hori olatua da, Aurretik, eta hori osertz, aurretik esan ez. Rapatu eta pasa. Begira aldapa bera. Oantxe erantzuna Donostiarrena. Azkarrago dator, ontzia, eta azkarrago datorren ontziak urrengo olatu ere, hartzeko aukera gehiago behitu. Eta Ondarroak eusten dio, hirugarren postuari, Getaria hortxe burbildu da, baina... Gerra bizia, gerra zibila. Bueno, gerra zibila bigarren mailatik lehen mailara igotzeko izaten da, eta San Juane 48 puntu ditu orain arteko estropadetan aurkariak eguntuta gero, bigarren playoffeko tokian Zarautz ibili da, baina orain Arkote da. Arkote, bigarren 29 punturekin Zarautzek baino 3 dira. Irari! Aino bai! Honek dire! Kolpea, popan. Bos atzetik zen, ziko maniobran orain aurretik. Koge agua! Horrek azken luzeari begira ematen dizun konfiantza ere bai. Topikoa zaratago, aurten bertan ari gara ikusten. Nola datorren Lekitxarra koparen. Egia. Datuak dira, datuak dira. Neri gainera oso txalogarri iruditzen zait, Osertz aldairen agindutara, klub honen garapen azken urte hauetan. Kuadrilla gaztetu egin dute, errelebo bat izan da, eta gora berari gabe mailari eutxiz eta duin lehia. Begira orain Donostiarraren erantzuna ere bai. Donostiarra begira. Orain badian aldatu egiten da, olatuaren norabidea, olatu garbiago, Donostiarra. Zehona. Orain Lekitxarrek. Eta atzeko hartuko dute. Lekitxarrek hartu dute. Hori da abiadura hartzen. Patrontza lana. Besteak beste hau da. Olatuari heltzea. Ondarro 12, Getaria 17, ea lan erdita. Baina esango dizut, Getaria begira, ongi, kale horretatik. Niretzat ongi. Lekitxarrak errentatxoarekin hasi du maniobra. 11-0 bat. Kabo oso urruti, 11 eta 25 aurreko txandako garaileak. Zabaletik ongi. Donostiarrak 11-0-2, orain Ondarroa. Arranka! Ondarroak 11 eta 15. Hor Getaria orain. Alkandiarekin. Getaria kabo baino lau bizkorrago, 11 eta 21. Beraz, txanda honetako lau traineruak ari dira hobetzen, lehen txandako garailearen denbora. Handi jaldo, güey! Txagai! Segi arrotzen! Getaria kabo baino lau bizkorra. Hori da. Kabo azkarra gotorri da bigarren luze. Segi luze! Postuak orain finkatuta daude, Bi traineru, txanda gobernatzeko asmotan, Donostiarra eta Lekitxarra, Brankaz Donostiarra ondo moldatu da lehenengo luzean, ea orain, Ondarroa 3, tartetxoa badago hor, eta atzetik Getaria.
Beste komentario bat ere egin duzu, Mikel. Galdetu entrenatzailei edo arraunlariei. Aukeran jarri eta zer nahiago duzu. Brankaz azkar edo poparean. Tenek, 10-10 poparean. Estropadak gehiago erabakitzen direlako eta orain bezala esate batera. Lekitxarra eta Donostiarra eta Lekitxarra elkarren gainean doaz. Baina, bigarren luzeak, arraunlarien nolabaiteko inkontzientean utzi duen bezu hori. Askoz ere azkarrago etorri gaitu. Eta horrek, Juan Erakonen nolabaiteko patxara bat ematen. Arnasa, hori da. Eta gero gertaliteke, nola ezpa Donostiarra oso ongi moldatzen da. Bai. Eta gertaliteke, baina usten du nolabaiteko hauza jorea. Beste post bat usten, nire ustez. Orgoaz, Lekitxarra. Bai eta Aginaga ritmoa markatu. Kaleari utzi. Gezurrik ezan, bi aurretika. Konfiantza genezka. Aipatu genuen, gaur ere kale hona du, Lekitxarrak. Aipatu genuen, uste dut Galizian, Koruñan, Lekitxarraren bertsio honena, edo hemen txapelketetan erakutsi duen maila atera ezkero, bigarren txandan, goiko muturrean ibiltzeko batel, gaur betetzen ari da. Hori beti ez dugu asmatuko, hori behintzat, niretzat ez da ez usteko. Eta kontuan hartuta, joan zen urtetik aurtengo honetara, jende garrantzitsua falta dela, ez? Markel Zatika, Aimar Zatika gaztea, aketzak ordu bilat, Patxi Bilbao. Ibilbide, hiru behintzat, ibilbide luzekoa, ez? Eta hala ere hor dabil. Donostiarrari ere, ikusten diogu. Zantauete honekin, ikusten diogu zera. Tresneria ederki prestatuta ekarri duela. Baina, Lekitxarrak 4 segunduko tartea zabaldu du, Atzetik garrantzitsua, Ondarroa eta Getariaren artean 5 segundu. Baina Getariak behar badaukera izango du, Ondarra guzten badio, lehenbiziko kaleari iskin egiten. Luze daika! Segi luze! Martxa, luze eta martxa! Aio, hartzeko! Eta hiru. Bukau! Hartzeko, kanporak hartzeko bat. Korrontearen alde doaz, hori ere ez ezagun ahaztu. Baina ere komunikazioa, ozertza aldai entenatzaile eta arraunlari eta patroiarekin. Begiratuarekin. Buka! Segi luze! Hauzi eta sakurra bezala, sepako ian gainera, segi xaguan nola zaten. Luze martxan! Izate batera orain, nola esan duen, ozertze. Luze, Marker. Eta askotan jendea galdetzen du. Arraunlariak antzematen aldio ikusi gabe, ozertze kasu honetan eskarmentuan entrenatzailea, ederki antzematen du, bai, han urruti, aurrek aldean donon, bakarren batek, ongi heltzen espadio, pixkat mozten badu, segituan antzematen. Ez ikusian. Ameriko handiko luzeari da egiten, Lekitxarra. 300 metro falta dira orain. Ea Donostiarraren erantzuna. Eta Ondarroa eta Getariaren arteko koska hori hor 8 segundutan dago, Ondarrutarren alde. Lan erditan 6 segundokoa zen. Bi gehiago orain. Kabok, ia emezortzen minutu behar izan dira. Zerarako, dugarren ziago hartzen. Daiziak, esango nuke, egin duen azkeneko zeran pira egin duela behar. Era, une honetan, Mikel, bai, eta? 13 kilometro orduko. Segi Baborrak! Larkaitz. Terrible! Medio minuto! Bat! Atzea! Babor lana eskatu du, Atzea! Acaba! 10 paladas a boya! Amar. Largo! Ea ba, 50 metro. Ez aliatzen, nahi baino lehenago. Eta Iurki Gorosti zaprest. Gazi matikatzen duen, korronteak, aterako ditu pixka bat. Oso ongi ere. 7-0 Lekitxarrentzat.
Txiago Donostiarrak, lehenbizikoan bezalaxe. 7 eta 10 Donostiarra. Oso ziago gona Donostiarrak. Hor, segundo bat, pare bat jandizkio nire ustez. Hemen Antiguako ama. Hor zerbait bustatu zaio, edo hori zaio. Estriborraldetik, Ondarroko trenerari. Zerbait zintzilik darama. Ondarroko ontziak. Estriborraldetik, estriborreko bandan. Ondarroak 17 eta 27, Getariak 17 eta 34. Kanpoko aldetik, ikusten diogu zerbait. Hauek ere mangarekin. Bueno, Lekitxarrak 4 segunduko errenta du Donostiarraren aurretik. Ondarrutarako 20-21 batera eta ea Getariaren erantzuna. Gaur ikusten dugu, zerbait badara ama, zintzilik. Esango nuke, Falkaren kanpoko geruzaren bat, edo horrela? Abisen bat edo, bai. Eta Getariak orain izan dezake aukera. Eskapu orain egin diezaioke kale malapartatu honi. 5 segundu, Ondarroa eta Getariaren artean. Eta 3 eta ritmoa markatuz. Azea, aurrea nola da, Zambulu, koskaka. Hauek ere jarri dute ba, motorra. Topera. 7 segundura joan da tanpera. Lekitxarrak Donostiarrari 6-6. Erne orain, Ondarroa eta Getariaren artean, segundu pare bat besterik ez, Getaria gainera torri zen. Getaria hortxe da. Lekitxarrak berriro poparian oso bizko. Genaro Zelaiak aukera. Bai. Garren duzten. Segi Carrillo, garo laguntzen. Bai. Ikusiko nuke gustora Genaro Zelaiak zerrera bakitzen du. Kalea defendatu eta nola baitere Getariari utzi ez. Edo hankai. Anan xagua da horra jenduz. Hau da zoragarrikeria. Donostiarrak ere hartu du, Irura urbildu daune batez. Hau zoragarrikeria. Bestia. Balantza hori gendu behar. Agor, mesedez nola zaten da. Bai. Hor heldu behar dio patroia, hor ikusten aldo. Hor, beira. Aurreko latu erekin. Itrainero aurretik, Lekitxarra. Gaur bezain garbi, traineru boparean, Zambuluka, irutzai, gutxitan ikusi dugu. Hemen Getaria. Ondarrutarren parean. Gainera etorri da esperantza. Izan gogoan bikaren luzean, Donostiarra nola bukatu duen, Badia barruan lan hobea egin du Ondarroa. Carrillo berriz ere. Bere patroia laguntzen. 5 segundu, Lekitxarrak mantendu egiten du bere errentatxoa. Getariak ikeragarrizko lantzartu du. Horain zuloan. Getaria 4 segundu, hartu dizki Ondarroari, Ondarroak erantzun, bira, oso polita doa atzeko burruka hori ere. Baina aurretik, Lekitxarrak errenta hartu du Donostiarraren aurretik. Begira, berriro olatua. Atzeko biak orain tartea jaten, aurreko biei. Donostiarra ere. Donostiarra ere. Oso txanda politari gara ikusten. Fabrika banderaren 16. edizioa da jokoan. Aurreko urtean Donostiarrak hortu zuen bandera. Gaurko honetan
Garesti jarri diote hori aurkariek. Ara atzetik Getaria eta Ondarroa. Getaria lantza. Hori da. Lantza harrigarria orain esperantza hartu duena. Eskarrago. 5 segundu, orain Getaria Ondarroaren aurretik. Keragarri hartu du. Lekitxarra eta Donostiarraren artean, 8 segundu. Hor da Lekitxarra, bai! 22 eta 11, Lekitxarra nagusi bigarren txandan. Hemen dator Donostiarra, bai! 10 segundu azkenean, 22 eta 22, Donostiarraren denbora. Eta atzetik Getariak aurre hartu dio Ondarroari. Bai, garbi, Getari 3. 23 segundura. Eta orain Ondarroa, Getariarentzat 22 eta 35. Eta Ondarroarentzat 22 eta 40. Haurek noski Ondarroak ere hobetu dute Kaboren denbora. Erreferentzia urrengo lau handientzat Lekitxarraren denbora 22 minutu eta 11 segundu. Orain Merkatal aholkua. Arratsaldeon berriro Donostiatik, astear da horrezko txanda, minutu erdi bat zuretzat, Eritz, Garailekin, Lekitxarrekin. Alaxe da, merezi baitute, izuntzakoek, Iñaki Goikoetxea, zorionak eginiko estropagatik. Haze bigarren luzea poparean, eta laugarrena ere bai, aipatu diazu Donostin eta horrelako egoeratan disfrutatu egiten dela, gaur majo disfrutatu duzue. Bai, behin emaitza olakoa danean, bai, behin dinamika hori hartun da nahiko gustora zierati bigarren luze oso ona indugu. Hirugarrena bebai izango neko hor Donostiri segundu katarotzauz, Donosti bateri proaz segundu katarotzauz. Da azkan luzia ona torri da hor erdi parte arte hor nazte momentu bat euki dugu, baina gero barriro hartun dautzau eta bukaera oso ona euki dugu. Psikologikoki bigarren olako luze hon bat egitea ja laugarrenarekin pentsatzeak horrek laguntzen dula pentsatzet, ez? Bai. Horre... Ja, olatuko hori asko entraten dugu itxasuan, konfidantza hori daukagu, aurreko bigarren luze hori lan ikusitza ganera, badakigu zerren bigenduan, ez da erresa, ja, nekiap eragina dauko eta laugarren luze horretan, baina, bueno, hor naizta momentutxu bat euki horre fallotxu bat edo despiste bat, gero bukaeran konpondu dugu. Bueno, Iñaki, momentuz disfrutatu lehen postori, esan duzu aizeak ez duela ematen altzako denik, baina, bueno, baliteke zerbait gertatzea. Ia, behintzate bateri irabaz eta bizarro horrezko txandan egoteri paukau txarra bez, helburu politxa. Zorionak. Eskerrik asko. Osi dira Lekitxarrak erne bandera txuria, bai, hasi da horrezko txanda. Zakarria dirik izango dute. Lenkaletik hori jo, bigarrenetik Zierbena, hirugarrenetik Liderra, Bermeurra Ibai, laugarrenetik Hondarribia. Ea ba. Aizea, ipatu duzu, 16-17 hortxe da bilanemometroa. 16-17 kilometro orduko. Eta horretik, Getari eta Kaikuren inguruan izan dakoa, hori horrentzako ere balio digu. Izan dakoak balio digu. Bai. Eskapurik ez. Bizio kale honetatik. Fama txarra du, honegatik. Egira nola doan. Zierbena ere kanalaren bila, Jadanik Bermeok sartu du branka aurretik. Segundu pare bat, Hondarribia eta Zierbenari 3 hori. Ateratzeko ere kale ona. Bueno, ea ze Zierbena ikusten dugun. Kaina osoan ibilida irregular eta pasaden asteburuan ere bai. Iaretxeko estropada du. Hori ere zaindu behar du entenatzaileak, ea zer gertatzen du. Ordebek tarteak gaur ere azkar, Bai. Ontzi bat, minutu eta 20 segundotan. Ontzi bat aurkarie. Hori 5 segunduko galerakin. ¡No le esperéis! ¡No le esperéis! Bai, Garbi, esan du, a por ello. Bai. ¡Ay! Justo atrás. Eso es Uera pasaz, bat, bi, eta 3.
Hogeita hamasei palan, dagoeneko arranketa egon kortuta. Horrentxe punta liberatzen, Bueno, Hondarribiak hortxe du ba. Laugarren kaletik Urdaibai hurbil, markaketa hortxe. Zierbena 4 segundoko galerarekin, Orio 6. Ea berdeek, nola erantzuten duten hemen. Lehen ere aipatu dut, Mikel. Bueun, laugarren kaletik, Hondarribia, Lekeitio, San Pedro, azkar, oso azkar geratu ziren, pasaren astean. Gaur esate baterako begira, 2 segundo. Normalagoa dira zera. Eta doa, urbildu da berriro, Hondarribia segundu bakar batera. Zabalean. Bai. Horka Aranberri. Komun harriz ondoan, Ez dira orengoxeak, Hauen arteko zer esango dugu, lehiak horrela xautziko dugu, Ondoko kaletik eta hemen. Garaipen gozea, etengabekoa. Sigue quemando. Zierbena 5 segundoko galerarekin, Orio 6ra. Gaur esate baterako. Orioren Zierbenari aurrantza, kalonetatik keragarria litzatek. Lehen getariak egin duen moduan. Kaiku iruditu zen lehenbiziko kaletik, gehiago galdu du. Estarri gora, vamos! Igo Larrinaga. Oriotarren txopan mutilak animatu. Oso demoraldi hasiera txukuna egin dute Oriotarrek eta hau da saria. Orezko txandan jardutea hemen. Kontutan izan, Euskadiko txapelketan ezin izan zutela hemen parte hartu, Gipuzkoakoan urrutitxo geratu zirelako. Beste horren beste noski gero, Espainiako gagoari begira. Unetik gorakoa, izango nuke. Bai. Eta En Arostegik prestatutako talde hori. Estriborrean gaur, ukitu batzuk, Azkono Beita eta Zinkunegi, 4. eta 6. tostan, urrenez urren, Olaizola aurrean. Bai. Zierbenan ere, Mikel, gaur Marcos González, Ketik. pasaden larun batean bezalaxe. Abel Vicente Kantabriara ere bai. Horren. Antoni Gartzia karri du, 4. tostara. Breixo Bokampo ere, barruan kokatu du, Galiziarra aurten fitxatutako. Oskarrenera. Hanka egin dut daibek, Hemen aipagarria, Dragan Silbiu eta Untzaga. Hori da. 6. tostan, hori da. Tabero, lehorrean, azkarate aurrean. Hemen Enosen taldea, bai, Fernando Ruiz, 3. Olaskoaga, utzi du, gaur ordezkoen tostan, Legatzku ere zartu du. Trigurren, eta Manes Aldai, 3. Mazta tostara, eta Mazta tostatik Ankara ekarri du, kamarero. Iez egin dute Bermeotarre. Zierbena eta Hondarribia 7, Orio 9. Hor kanpo aldera irten da. Eta gaur itxasondia egonagatik. Abisua azkarateri. Aizea 11-12koak. Honek usten dio Espainiko txapelketan ez bezala esate baterako arraunlariari gozatzeko tartea. Hor da, Bermeotarra. Maniobra egiten. 5 eta 29. Zierbenak maniobra ona, nire ustez, ateratzen orain. Hondarribia. Segundure bat joan da hor, 5 eta 35 Hondarribiari, Zierbenak 5 eta 35, Oriok 5 eta 28, orain arteko lauden morarik onenak dira, baina Urdaibaik 2 traineru Hondarribiari, 7 segundo Zierbenari. Begira orain Hondarribiak olaturen batekin, tartea murriztu du. 4 segundo besterik. Baina olatu batekin, 4, gero bapatean 6-7. Olatu gainean, arraunlariak sentitzen duen posa, abiadura hartu, arraunlari errezago pasatzen, eta batez ere nekearekin, nolabait esfortzuak saria merezi du, eman eta eman, Hondarribia. Esta zona al suelo. ¡Vamos, de bloque! Oso ekin dio bigarren luzeari, Amunarri. ¡Dale al suelo! ¡Dale al suelo! ¡Ori! ¡Arki, mutilak!
Posik, patroia. Airoso ikusten da, ontzi hori, Bai, baina, Bermeo ere, bai, bederatzi da diferentzia, postura hori hartzen duenean. Zierbena ari da erortzen, Orioren kronoarekin dator Zierbena. Mikel, honekin nago pixka bat begira norabideak, eta lehen ere ikusi dugu, nola etortzen diren, estrio horrera. Auskalo, azpiko ere badabil, eta... Tartea zabaltzen, Bermeotarra. Orain bai. Solo temple. 10 al segundo. Ara, mezua bizko. Mantén. Goiti daude, hauek. Bai. Goiti daude aurten. Hori ez da sekretua. Ana, gehien harritzen nahuena da, ontzia zeinen gogortuta dakarten. Ia balantzarik, pabor estribo apenas ikusten da. Endu Zierbena pixkat errekuperatu dela. Ontzi bat, hori. Lau bost segundoan da biltza atzeko. Bai. Hau, begira. Azkarate gutxu dio, arraun egiteari. Zambulu aldia bai, pabor estribor, nola ezten ontzirik erortzen. Gaur, horren bosgarren tostan, Sorin Silbiu. Bai. Hori ere, beste itxaketa egoki bat, Amer Zabalak utzitako utxunerako, Vidal eta Silbiu. Lantza hartu, aurreko olatuago eta ura nola hartu duen, Eta begira, 14 segundora diferentzia. Hori kolpea. Zierbena eta Hondarribia orain 15-16 segundura. Hori kolpea Bermeotarren. Hori 22. Bueno, hortxe, Hondarribia Zierbena 2 segundoan. Hori horren zoka ez da oraindik eten 5 segundora hortxe. Baina, ies egin dute Bermeotarre. Ies, Nola? Azkarate. Zaga berriro bueltan etorrita. Atzeko laurak apenas ekutzen ditu, Kekoa, Kaion eta Galiziarra, Diego Pérez. Begira, aipatu duguna. Olatu hartu, eta hori, Hondarribi geratu, eta begira hor. Zauek aurrekoa jota. Hori da. Hori. Zeinek hau ikusita zeinek esan, koparean datozenik, Hemen 8 segundora joan da diferentzia. Concentración, haz todo bien. ¡Bola larga! Zierbena orain bigarren postuaren bila. Izan ere, banderari begira, oainik biluze falta dira, baina Bermeotarrek hartu duten errenta ikaragarria da. Errenta ikaragarria, eta honek Baina, aurre ematen dire. zailkapen nagusirako diot, puntutxo hori, hor dator Zierbena orain bigarren toki horren bila. Eta hori ere ez dago hain urruti, Zierbenak egin du hanka, hori hanka egin dio. Hondarribiari orain txatzetik ibili da, begira Zierbena orain. Beste olatua. Begira orain badian, orain badian dotore Zierbena. Maniobra egiten Bermeotarra. Orain 10 eta 26. Zetik, Zierbena, Gorentxe, Eladio pronto, Batxito Nikola ere bai. Atera egin du Nikola. Konturatu altzara, ateran behar izan du. Ez dut izetorren. 10 eta 51 Zierbenaren denbora, Hondarribiak 10 eta 54, hor da Orio, Ekitxarraren denbora 11-0 bat, eta hor kokatuko da tartean Orio, 10 eta 52. Bueno, begira, Orio alare Lekitxarra eta Donostia horretik. Begira, hor ez dut izartu du, eta gainen... Atera bat, eta berriro zartu. Hori da aurrekalariaren eginkizuna, ez da? Hor prestatzen du patroiak hau beste, baina azkenean bera dago erabakiak hartzeko. Eta hori nola ikasten da, eta estropadan, entrenamentuak eta egingo dira, baina penetako zuarekin. Presio horrekin. Bueno, Zierbenak orain 4 segundo Hondarribiari, bigarren kokatu da Zierben. Baina begira,
Ez dakit, kasualitate izango den ala ez, baina kontxako estropada etorri, eta Urdaibaik zapla. Aurkari. Honek aukera ematen die. Alako nagusitasuna erakutsita, dagoeneko biharko estropadan pentsatzen azteko. Hola baitere, altxagabe segi horretan, alegia makina gehiegi behartu gabe irabazteko aukera du, aurteko bermeo. Lehenkoan aipatu zen duen, Ibon, marka izango litzatekela, edo erronka edo helburua, hauentzat, Telmo Deunek 1984 egindakoa. Datu zehatzen mila ibili naiz da, 30 bandera, bata bestearen atzetik. Telmo Deunak, eratzituen. 30 urte berean. 1984 jokatutako danak. Danak irabazi. Eta bestea, eta okerrez baldin baduen, egun berean bi bandera. Bai, hori... Lucian Castron eta zeatik, Galiziatik bueltan, egiten hori, bai, Teresa Herrera, gero gelditu Castropolen, da, raka. Urare arrasto, arrantzale hona bezalaxe. Bai. Angula zalea garai batean baierakin bezala. Hoan du San Juanek ere horrelakoak egin da, eta zuen herrikoek ere seguru, bai, ez? Izango dira. Bai. Orduan, trainerua autobus gainean eramaten zuten garai hartan. Beste garai bat ziren. Eta Dodge zarrak ere, bai. Bai. Atoi eramateko erabiltzen. Bazuten, Zumaiarra bat. Dodge zarrak. Bai. 5 centímetros al cuello. ¡Ay! Erregai gutxi behartu kotxe bat. Horein, bizirik ikusten duan gerra bakarra da, Zierbena eta Hondarribiaren posturako, bai. Bigarren posturako, eta hori horrena, txanda honetan laugarren izan da, Lekitarra eta Donostiarraren aurretik bukatzeko. Hori zelkapen nagusian laugarrena da, eta demoraldi hasieran seguru, zuzendaritza berrikoek pozik sinatzeko moduko postua. Bai, eta gehiago esango dizut. Gaur, orain, estropada ona egiten nire ustez, kale honetatik. Lehen aipatu dizut, nire ustez gaur, kale honek baduela, orain eizeak behira egin du, baina minutu erdiko kalera baduela niretzat, eta ditu berriro ere, Miguel, exageratu naizela, niretzat bat. ¡Vamos, remata! Hondarribia. 3 segundora du Zierbena. Bai, puntu garrantzitsu bat. Zelkapenari begira. Hain zuzen, Zierbenak 20 ditu, eta bigarrena da zelkapen nagusian, Hondarribiak 19 eta 3. postua. Eta hori laugarren 18rekin. Hor, detailea, antepara, bigarren tostan, olatu etorri denean, ezin izan du, heldu, Arrauna utzi behar izan du, gogortzen. Es que en cuanto calla, se le va el bote, tipo. Alegin bizia. Bai, berak nola esan duen, ezin duela gobernatu. Kontua, patroien lana ari gara hemen eipatzen eta goraipatzen. Ontziak gogortzen ezpada patroiak zereginik ez dauka. Alegia, arraunean, atakeko unean, 13ak arrauna sartu zast, eta hori alten neurrian, bai, Mikel, gogortzen saiatu. Harri-harria da, patroia alegina eta gorka aranberri ikustea, harri-harri. Gogoan dut, garai batean, Irakoltz Etxeberria, gurekin patroi ibilia, pulsometroarekin, estropada bukatu eta ez dakit zer ziren, 160 gora, edo, pentsa edo 160 gora. Badirudi, zelako esfortzu badela, pentsu bat hauen alegin. Hirugarren luze aurrera doa. Eta Bermeotarren errenta 19 segundutan da. Egonkor. Ahí eta Zierbenak 5 segundu eder bai, Hondarribiari. Eta ritmoa 35 palada. Eroso. Hor da, Mikel Azkarate. Barrura. Ekitxarrak 17, 0-7. Hala tiratzen duen korra. 50 segundu gutxiago, Urdaibai. 16 eta 17. Diferentziak, garai bateko arraunketaren garaiko dira, Mikel. Berrogeita bost. Zierpena. Eta orain, Hondarribia. Zierbenak 16 eta 36.
Jarrak 17-0-7. Orain Ondarri bitarren denbora. 16 eta 41. Zola keldu dio. Eta orain hori jo. 16 eta 45. Ba, segundu ederra dia, dozena bat, bai, horiok lekitxarrari. Aizia peira egin izan. Zierbenak Hondarribiari 7. Tarte hori ere gora joan da. Beste detailea, Babor lan eskatzen, ura nola hartu duen. Ura nola sartu duen. Babor lan eskatzen du, patroi. Ahora, campeones. Ahora, Babor. Bien armado. Begira. Bien armado. Pégale, Babor. Babor. Con esto. Bueno, gaur argi dago, marka hobetzeko aukera txikirik ere ez dagoela, baina gogoratuko dugu, hemen fabrika bandera jokoan dela, 16. edizioa da, denborarik onena 2018an Berme Urdaibaik, 19 eta 29. Pentsa, gaur, orain arteko azkarrena lekitzarak 22 minutu eta 11 segundo behar izan ditu. Geroz eta hundiagoa, 10 segundo Zierbena eta Hondarribiaren arteko tartea. Eta Bermeoren errenta ere bai, 20 gora da. Zierbenak ikeragarri hartu du. Patroiak ari gara entzuten, babor esanaz, barrura, hor, aizea aldatu da. Aizea pixka bat iparrera bezala egin du. Calma. Gorka bera ere, hor, bueno, joan edo arazo egin. Alakoetan, beti entzun duguna. Takoa, patroiak aurre hartzea olatu. Hori nola egiten da. Batzuk sentitzen dute eta bestek ez. Ikusi gabe olatuak patroiaren palan jotzen duenean, patroiak sentitzeko gaitasun hori badu, orduan sartzen dio gorputzak. Baina, olatuak, kasu honetan patroiari, aurre hartzen badio, ez dago inor hori gobernatuko duen. 9 segundo Zierbenak Hondarribiari. Eta 11 Hondarribiak hori. Poporean ongi Zierbena. Bueno, Iker Portugues ikusi dugu. Arrobiko gaztea. Cisner hori bantzion aukera. Aurreko asteburuan, bandera irabazteko ere bai. Kalle, nola bizkarra zareaz, kontrankean. Bien que cuida, bizkarra. Barruan nola iruditzen zen. Solo pisar un zara. Bate, sekerrikor pesatzen. Bizkarra doazelako. Diego Pérez azkenean jabetu egin da hor postuaz, Kaionek lan hona egin du, hor Santurtzitik Bermeora joan da, baina Zoragarria. hori da, goi mailako plantilla dagoenean, hortxe da entrenatzailea aukerak egiteko eta rotazioak egiteko. Ea zenbat, zer ritmo bukatzen den Urdaibaik, bat, bi, 3 metro eskaz. Eta amazazpi parada, Oantxe, eta patroia lasaitasun. olatua Santa Clara Uartea pasata. Lasai eskatzen dio. Eta 16 puntu, zerkapenean, Bermeotarrentzat, 3 jokatu, Oso nagusi dira, eta 3 irabazi. oso nagusi ere. Ikuskizunaren txarra omen da, gozatu galantartzen ari dira. Arrolari hau. Bai. Zierbena ondo, Zierbenak Koska azkenean azkenean Hondarribiari koska. utzi egin du, Bai. eta bigarren postuan dator, eta sendotu egingo du bigarren postu hori. Berme Urdaibai! Bai! 21 eta 22! 21 minutu eta 22 segundo. Besoak gora! Osik, Gorka Aranberri bera ere. Zierbena bigarren! Estropada ona! Zierbenak
Bai. Bai, Galipoak bigarren, Hirugarren ziagoak 21 eta 42. Ondarribia, hirugarren. Zerkapen nagusian ere bai, hirugarren. Bai, Ondarribia, 21 eta 54 gaurko egunez hemen Donostian. Oriok eutxiko dio, eta nire ustez estropada ona. Bai, Orio. 22ko atzerapenarekin, 22-0-5, 6 segundu pasatxo atera dizkio Lekitxarrari. Bide batez esan dezagun, Lekitxarrarentzat gaurko 5. postua, izugarrizko arrantza dela, gero Donostiarra 6. jarraian Getaria, Ondarroa, Kabo, San Pedro, Kaiku eta Bueu. Hori da. Estropada ederra ikusi dugu, emakumeenak ere bai, eta Bai. hemen Bermeo nagusitu den bezala, orduan Arraun Lagunak ikusi dugu. Beste emozio bat izan du. Hori da. Bigarren txanda horrek. Tolosaldeak lanak eman dizkio, eta hemen alderantzizez Bermeo lehen luzetik joan da, eta errenta zabaltzen joan dira. Begira azkarate besoa goian dituela. Noiztik alako nagusitasunik? Zustakin, Handia. Castrok 2000 eta bederatzean, Ondarren irak 2000 eta... Mabost. Uztaila harri egin zuen. Baina... Hauek ero, segundotan ere, Mikel. Errenta da, aldatzen dena da errenta. Garaipena bai, baina nolako errentarekin. Posi dago, Orka Aranberri, nola ezpa. Bueno ba, 21, 22 eta 23. Hori da, Urdaibaik gaur hemen lortutako denbora. 19 segundu Zierbenari, minutu erditik gora hirugarrenari Ondarribiari, 32 segundo. Ondoko kaletik. Hori 42. Eta, beste dato bat, aspaldi ez dut ikusi horrelakorik, lehenengoak 7. minutu bat, eta azkenengoari Bueuri 3 minutu eta 13 segundu. 3 minutu eta 13 segundu. Eta Kaikuri, 2 eta 58, ia 3. Honek luze joko lukeen beste hausnarketarako bidea irekitzen dugu, denboraz eta ez orain egitekoa, baina, Mikel, post populi da, esan eta esan ari gara eta entzuten ari gara, arraunarik ez da torrela, eta pixkanaka, denborak maila, geisten adila, eta arraunak nolabaiteko hausnarketa estrategiko bat, merezi du lan ere. Hau beste zantzu bat baino ez da, baina horrelakoak han eta hemen ari gara ikusten. Bueno, hau da zelkapena. 16. fabrika bandera Urdaibeirentzat. Eta behin irabazia zuten hemen, hauxe da, bigarrena palmarezean Getariak ditu 3, Donostiarrak beste 3, Lekitxarrak 2, Oriok 2. Eta orain 2 baita ere Bermeo Urdaibe. Zierbena bigarren, 19 segundura. 3. Ondarribia. Eta zelkapen nagusian, 26 puntu Bermeotarrentzat, 3 jokatu eta 3 irabazita. Zierbenak orain 5 gutxiago ditu eta Ondarribiak Zierbenak baino 2 gutxiago. Oriok 4. postu hori sendotu du Donostiarra, gero 5. eta bihar ere Zierbenan orezko txandan izango dira Urdaibei, Zierbena, Ondarribia eta Orio. Aurrera, Eritz Hernandez. Gurekin dugu liderreren patroia eta gaur ere irabazi duen Urdaibaiko patroia Gorka, zorionak. Eskerrik asko. Bueno, Gorka, normalean esan ohi izan dugu, Bermeok 3. luzean egin du aldaketa eta irabazi du. Gaur hasi eta buka nagusitasun handia erakutsi duzu. Bai, olako itxasua da honen ez dakazu, ze pasatzen ateatzegan, eta garbi genekan gure lana gaur aldik eta arraunketa igonena, txispa hundinakin ateatzea tegea, eta nik uste da ziratik iriki deula tartia, bilargo oso kompletuak inditugu, eta aldia zabaldu duenean, mutilak nahi gabe ikusi teue, eta tentzioa pixka galtzen jutea, eta hori oso peligroso izate. Itxaso honekin, itxaso janit ezaitu, eta nik uste 3. da 4. larguan geixio kosta izan zaigula, baina sobretodo horregatik, tentzio hori pixkat jetxitelago nahi gabe, pertsonak eta nekatzi etzaigu gustatzen, eta gantxoak intzua zenian, gantxo hori ateatzea nahi izatezu, eta nik uste mutilak kriston lan nahi duela gaur bai. Itxaso gala eskatzezun, eta beste behin demostratu du mutila hauen konfiantzaz dauela eta erakutsi due. Nagusitasuna erakutsi duzue, zen momentutan zuk aipatu duzu, gizakia gera eta pistoi bat jeisten dugu, agian biharkoarekin pentsatuz?
Ez, biharkoa pentsatzen mutilak inkostientemente hor jute dira, baino ez. Gaurko itxasuak ez da horrela gatzikan. Fizikamente gaina etxean ekatzen urbaretan bezala, bai muskularki eta golpekin da, eta tentsioa gaizta lemazu golpea hundigo dira. Untzila navegatzea hilagatze jo, eta hoi da peligrosua. Eta tentsio hori mantendu irutze zait, nahiz eta pixkat jetxi, baino lan oso nahi du mutilak eta hasieratik bukera arte, konzentratuta indeun da, ala eskatzezun egunak eta ala indeun. Hemen, bueun ondoan dugun entrenatzaeri galdetu nion, ia 14 banderaren rekorra buruan zuen edo ez, ni beste hau esango dizut, ikusita zer Lornako nagusitasuna duzuen, 84an Zumaia guztira, zizuen, ez dakit horrelako gauzekin pentsatzen duzuen, edo topikoa dena banderaz bandera joatea pentsatzen duzuen benetan? Hoi salsa rosa da, hoi zuen kontua da hori. Guk lana besteik ez da gau, mutila izan diet estropan ginalare bai hemen inorrek ez digula ezer errelatuko. Hemen emateu, eosen arrolari sartuta Bermeon arrauniteatikan funtzionatu ingula eta banderak iraziko dituzula, baina mutila hoi danak egunero beste inorre gaina lan iteu eta ureta etortze ganen hoxe saiatzega gure honena ematen. Eta olatua alde da gau eta olatu hori aprobetxatzen nahi ga, beste iganez. Bueno, momentuz disfrutatu olatu hon hori eta segi beste bandera bat astintzera. Eskerrik asko. Gorka Aranberriren posa eta Gorka Aranberriren hitzak eta patroien zailkapenean gaur, Unase Izagirrek 12 puntu, Zelaiak 11, Martin Leboranek 10, Goikoetxea Xaguak 9. Gorka Aranberriren bilari naiz 3 puntu. Hemen da zailkapena eta zailkapen orokorra berehala izango dugu pantailetan. Koska handia hartu du Unase Izagirrek 35 puntu, Gorka Aranberri bigarren 23rekin. Hau da gaurkoa eta berehala ikusiko duzue CaixaBank sariaren bila, zailkapen nagusi hori patroien arloan nola dagoen gizonezkoen lehiari dagokionez. Unase Izagirrek 35, Gorka Aranberrik 23, Martin Leboran Galiziarrak 21, Larrinagak 20, gero Zelaia, Amunarriz, Goikoetxea eta Andres Rios. Eta beste dato bat. Urrezko minutu ikusiko dugu, amaiera dotore hori eta gero hemen estadistikekin beste bitxikeriaren bat ere bai. Aurrera lankideok. ¡Rema! ¡Raza y una vez! ¡Rema! ¡Mucha corriente aquí! ¡Anden! ¡Anden! 20 últimas, campeones. ¡Quietos! ¡Ojalá enterísimo! ¡Ay! ¡Ay! ¡No sube! ¡Bien! ¡Calma! ¡Va! ¡Sí! ¡Quiero! ¡Lau! ¡Dos! ¡Sí! ¡Das! ¡Sí! ¡Sí! ¡Ey! ¡Ojos vivos! ¡Recoge palas! ¡Para! ¡Ey! ¡Dios, ha decidido recoger! Bermeo Urdaibai nagusi Donostian, Fabrika Banderaren 16. edizio irabazi dute, beste erakustaldi bat eman da, eta aurkari guztiei koska bat edo bi gorago daudela erakutxetan. Mikel, gaurko sailkapenetan historikoa iruditzen zaite, horrelako diferentziak, aztertu egin beharko dugu, xehetu, azkenari 3 minutu, 6. minutua, 10. 2 minutu. Bueno, eta beste estadistikekin bitxikeria bat, Urdaibai lehenengo luzean bizkorrena 5 segundo bigarrenari, Hondarribia eta Zirbenari. Bigarrengo luzean Zirbenari 9, Poparia, Lekeiti hori 12, Hondarribiri ere bai. 3. Zirbenari 4, Hondarribiari 6. Eta azkenengoan, ez da izan bizkorrena Bermeo Urdaibai. Bizkorrenak Etaria izan da. 4:59, Lekitxarrak 4 gehiago behar izan ditu, eta Urdaibai 5, Zierbena ere 5. Ordurako, izugarrizko errentaren jabe zen Bermeo, eta haie bakarrik jakingo dute, azkenengo luze hortan. Gorkak nahiko esan du, kontzienteki, tentsioa horrela esan du modu lehun batean. Diplomatiko. Bai, beste bakarren batek bestera batera esango luke, ez da? Tentsioa galdu dute. Baina, gertalik, hori azkenik gizakia gara, eta horretik zoaz, eta zer egin bat regulatu edo neurtu.
Sarien garaia da. Hor da Gorka Aranberri. Arrantza bikaina eginda gaur. Elastikoaren momentu hau aparta patroiaren zat, baina baita ere arraunlari taldekide guztien. Denbora, 21 minutu eta 22 segundo. Horrelako giroekin eta ez da erraza izaten. Diferentziazko denborak eta hartzea. Historikoak dira, abantaiak. Hori da. Gaurko diferentziak, 2 minutu eta 2 segundu azkenekoari. Edo amargarrenari 2 minutu. Bai, Eragarria. nik uste dut historikoa izango dela baita ere, hau esateko ez da garaia, baina uste dut gueu aspaldiko partez hemen liga honetan igo berria den kuarrilarik apalena izan daiteke. Bai, baina esate baterako, Mikel, Donostiarrari. Bai. Beste txanda batean, eta bi txanda berdin ez daude behin. Kabori minutu eta berrogei. San Pedrori 2 minutu. Eta orentxe bandera. Isabel Busto Anderearen eskutik, fabrika babeslearen bandera, eta posik nola espa. Gorka Aranberri, kurra astintzen eta erakustaldia emanda, azalduko dira bihar, aurkari zuzena denaren etxera, eta beste bandera historiko baten bila, Zierbenera hain zuzen. 41. edizioa, bihar Zierbenan. Doa ontzira, eta arraunagoian dituztela, agurtuko ditugu, Eritz Hernandez. Posik patroia ikusi dugu, antzematen da kuadrilla hori momentu ederra bizitzen ari dela. Bai, alaxe da Mikel, nagusitasun handi erakutsi du Urdaibaik berriro ere gaurkoan Donostiako uretan. Ikusiko dugu bihar Zierbenako estropada eremua guztiz desberdina da. Ikusiko dugu ea nola moldatzen diren, baina Ibonek aipatu duen bezala momentuz behintzat aldea izugarria da. Baita Euskotren Ligan ere gaurkoan kale txarretik aritu da arraunlagunak eta hala ere nagusi Etxaberen eskak. Beraz, labur bilduz, 3 jardunaldi pasa dira Euskotren Ligan, 3 arraunlagunak irabazi ditu, eta Euskolabel Ligan 3 Bermeo Urdaibaik. Ikusiko dugu bihar, ea hor gainean beste tripulazioren bat ikusten dugu. Besterik gabe, bihar Zierbenan ikusiko dugu elkar. Halaxe da bai, Zierbenan bihar eta ea goi mailako emanaldia eskaintzen dizuegun, gaur bezala, Gaztaiazpi jauna. Jarra arte, Mikel. Irabazi aldugu afari hon bat. Bai, uste dut. Apetito atzegu, Juan, behintzat. Ederki! Jarra arte, Mikel. Eskerrik asko lagunok! Gora trainero estropadak, eta ondo bizi!